berdea, kuadroduna. Gure artean, ez zen gehiagin gustatzen. Eta ez da bere izan nuen. Ordu txikitan, eta ez da baitan. Oso goiz da, isiltasuna kalean. Haizea atera da eta amak izebak oparitutako jertxea jartzeko esan dit. Ez diot kasurik egin eta ogia erostera joan naiz. Kalean, dendetako pertsonak altxatzen ari dira. Esne zaltzailea agurtu du, eta postariak iaia bizikletekin harrapatu nahi. Kaleak betiko martxa hartu du. Okindetik etxerako bueltan, hotzikara sentitu dut. Amarekin gogoratu nahi. Izebak oparitutako jertxea jantzi behar nuen. Nik oparitu nion, San Valentin egunean, urrezko horratza, gorbatetan jartzen da nietakoa. Zer, eskatxo, nire kuadro gustatzen zaizu? Gernikan egon altzinen. Zer dinozu? Galdetzen dizut, ea gernikan egon ziren bombardaketa egon. Ez, zorionez. Eta orduan, nola margotu duzu nire ama? Zure ama? Bai, hori. Hor balona zure ama da? Bai, eta umean nahi. Bai, nire izu bat horratza oparitu niona, eta bera, jartzeko sartzeran. Imaginatu, ez da bai da erdian. Gainera, momentu horretan telefonoz deitu zioten. Ni hitz egiten eta bera telefonoz hitz egiten. Bederatzi aldiz esan nion telefonoa utzi eta kaso egiteko. Bapatean sirena hotza. Jendea iztututa nora ezean dijoa korrika. Baina ni ez, ni geldi, iztututa, immobilizaturik. Sirenak min ematen dit. Kalearen bestaldean nire ama dago. Ama! Esan diot. Eztan da hotza. Isiltasuna. Ez, isiltasuna ez. Haizearen sumua. Bederatzi aldiz mugitu zen. Justu erratza sartzen ari doan al tiro. Tontoa izan behar du gizonak. Nik oparitutako amerikanak odolez beteta. Ia horrein okartitzen duen. Badakit. Iragarki bat jarriko dut egunkarian. Odola garbitzeko trukoak dituela, dei bezala 6, 7, 3, 5, 2, 4 telefonora. Edozein ordutan. Ni beti prest. Zein okurritzen zaio San Valentin egunean hiltzea. Ama, ez nizun kasurik egin, baina hemendik aurrera beti egingo ditut kasu. Aurkitu zaitut, eta enaiz gehiago urrunduko. Ez naiz hemendik mugituko. Kontxu, hurbildu.